Bega, serio jarriko naiz, bale? Ze gaur gauza bat esateran ator, eta da, sukaldean batek besterik ezin duela agindu. Bale? Osea, alde batetik txefak daude eta bestetik pintxeak. Bale? Eta bigarren hauek txefen aginduetara daude punto pelota, ez dago eztabaidarik. Bale, eta ez dut nik asmatu, Hau, sozidaetako edo, txokoetako legea da. Eta lege honen gainetin jainkoak berak ere ezin du agindu. Eta mezu hau, ez doa hola inori zehazki zuzendua, bai, jende askori zuzendua doa, baina hola zehazki inori. Bai, ze hostia, begira, nire kuadrillako, sasi sukaldari frustratu, triste eta mutur sartzaientza doa. Koño, ya lo he dicho. Bai, kuadria guztietan dago baten bat, baina ez dakize hostia pasatzen den ere kuadrian gehiegi daudela. Orduan, mezu hau zuentzako da. Argi gelitu zaizue? Bale, bai, jazta. Que a gusto, chica! A ber, kontua da, dena ondo joan ezkero, ez? Laster txokoetara eta sozidadetara bueltatzen utziko digutela, eta nik hau barruan neukan. Eta botatzeko beharra neukan, tumore bat atera baino lehen, denbora gehiegi egon naiz isilik. Eta atzo, ez dakit nostalgikoa jarri nintzen, eta txokoetako, edo, sozidadetako bazkari, barra merienda, barra afari, luze, parrandero, farroi, horietan pentsatzen hasi nintzen, eta nire txean negarrez, nengoela triste, nire burua, aktibatu zuen alako autodefentsa mekanismo bat, ez? Eta, nire buruari esan nion, bergetari, saber, sozidadetan dena ez da inona, bale? Ze, bazkaria zegoenean gogoratu zaiten, zeinek egiten zuen dana antolatu? Zuk! Zuk eta beste bik. Eta erosketak ere zeinek egiten zituen? Zuk, nik, getarik, eta beste bik. Eta fregaua egitea tokatzen zenean ere, beti berdinek egiten genuen. Eta bukatutakoan kontuak egin behar zirenean, eta gauzak aurkitzen genituen bezala utzi behar genituen eran hor, ere, zer, eskakeo mordo bat egoten zan. Total, gehienetan lau katuk egiten genuela guztia. Baina, eta hona dator orain mamia, sukaldatu behartzen momentuan, orduan bai agertzen ziren handik arratoia bezala, sasi sukaldari, ez jakin guztiak, hor, amantala jarrita, paripea egiteko, eta sagardo eskuan. Zer? Ez diozu tipula patatarekin batera botatzen, ala? Edo zer? Ez dizkiozu barazkia txikitzen zera marmitakoari eta... Barkatu baina, ez diozu entxaladari azinarioa botatzen? Ez! Osea, denbora guztian horri biltzen dira. Zure inguruan, eulin, azkarria bezala. Zuk egiten duzun guztia epaitzen. Osea, ez dute kolpe zorri jotzen, baina hor. Zure belarri ondoan, inoiz egin ez duten zerbait nola egin behar duten esaten. Ostia, jode, egin zu, koño, pesau, ja! Neukerrena, esaten zen, norbaiti potroetan jartzen zitzaiolako, eta bai, potroetan esaten dut, gehientan gizonezkoak izaten dira, norbaiti potroetan jartzen zitzaiolako, janarian eskua sartzen hasten zenean, Eta oraindik igual hotza zegoen olio hortara, kroketak botatzen zituenean. Bai, edo gatza hartu eta ezer probatu gabe, lapikora botatzen hasten zenean. Edo entxalada alinatzen hasten zenean, entxalada alinatuta zegoenean, ja. Edo labeari temperatura igotzea edo jeistea gustatzen zitzaiona, Baina utziko diozu jabengoz botoiak ikutzeari. Izona, botoi guztiak olau ikutuko bazenitu. Begira, eta momentu horretan nik arnasa hartzen nuen, eta nire buruari esaten nio, menga, lasai, getari, lasai. A ber, ze gertatzen da hemen? Gertatzen da, su normal hauek, zerbaitaterako balio dutela, pentsatu nahi dute, orduan zuk ere pentsatu. Azkar, ze. Zer? Cariños míos? Lagundu nahi dezuela? Venga, berak atzamoztu,
Eta justo momentu horretan magia bezala, danak desagertu egiten ziren. Txot! Baina ni hor, gelditzen itzen, nire ansiedadearekin, haien kagada guztia konpontzen. Eta antxietate hori gestionatzeko zer egiten nuen, edan, eta azkenean etxera arrastakara eman behar izaten ninduten, eta hori etzen bizimodua. Bale? Orduan, mesedez, begira, hau guztia gaur, eta hemen, esateko aprobetxatzen dut, begira, alde batetik nire gibela asko maite dudalako. Gero, bestetik badakidalako M.M. eta J.L programa ikusten duzuela, astero. Eta gero, esperantza daukadalako, ez? Laizter txokoetara eta sozidaetara eta bultatuko garen esperantza hori daukat. Beraz, mesedez, lege hauek errespetatu, bai? Eta ikusiko duzuen nola dena ondo joango den. Eskerrik asko.